Sinead Nelson atxabaltarrarekin dako itzordua, beraz guazen Tailandiara, Bangkok hiriburura. Pila bat guztoko jaten, noiz baitzen fatia Filipinasera. Beti eukido gauzia fateko Filipinasera, ber urren gurtian daukokun aukeria fateko. Seul, Korean. Oindala gutxi horregon ginen eta pila bat guztoko jaten, eta guztoko jaten horra fatia berriro. Eta hor bizitzea oportunidade politxe izango zen. Koreanua guztoko jaten asko ikastia. De hecho, ja zinaz ikasten apur bat, ja badakit irakurtzen koreanoz, baina ez dakiz esan nahi dauen, baina naut ikastiaz pelikulak eta seriak koreanoz pila bat gustatzen dut, eta ondo gongo esan subtitulo barik ikustia. Esango noen tailandesa, zeraitxik, ikasikot hitzak, baina kompletamente ondo hitz egitea hizkuntza tailandesa imposibilia izango zen. Esango noen hotza eta gero eguzkisa, ze urixakin ezin dozu plan askoin. Kaixo, Sinead, zer moduz? Kaixo, oso ondo, zuek zer moduz? Ondo gabez. Ikusten dugu hor atzian ekaitz pila bat. Bai, oso egun euritsua izen da gaur. De hecho, aste oso euritsua izen da. Ekaitz pila bat eukin ditugu uholde pilo bat egon dia oingo egunetan Tailandian. Oingo astian gainera sartu gare euri garaixan hemen, eta hau eukiko urrir arte, azaroar arte. Eta eurixaz eta beruaz aparte, zer da Bangkok iritik gehien gustoko duzuna? Esango nauen aukerak muten dutzuna Bangkoken, ze Bangkok oso hiri handixa da. Daukotzu edozer pertsonen dako, gusto damen dako dauko zeo zer Bangkok. Berdia gustatzen bakatzu, parke pila bat dauko irixak, jatia ondo gustatzen bakatzu, hemen janarixa espektakulo bada. Eta beste elementutako bat, ezinbestekoa, trafikoa, ezta, Bangkoken? Bai, trafiko pila bat, Bangkoken. Eta geixen bat ointzen, ze urixa hasi danez, ointzen iridana urez beteta dago, eta horrek trafiko pila bat generetan dago. De hecho, atzo saiatu nintzen taxi bat hartzen fanbinitzelako nun baitxera, eta bidaia 30 minutu tardauko zagoena, 2 ordu tardau zagoen. Zer da oinarte ezautu duzun gauzarik bitxixena edo esanguratsuena? Gehixen bat zelako jatorrak dien tailandesak. Beti irrifar batekin. De hecho, inglesez, hemen Tailandia deitzen dut zie The Land of Smiles, dala tokixa munduanak irrifar batekin dauela, eta urtetezarek alian beti irrifar batekin. Berdin dutzo, diru gutxi, diru asko, hemen pertsonak klase sozial ezberdina dagoak aldo itxuz horpitzu, baina danok daukie sentsazio oso ondo bizi diela. Eta dana da, zaitxik, bizitzen daukie, euro daukie lema bat, dala Mai Pen Rai, eta esan nahi dau, ez da zebe pasatzen, dana ondo dau, eta eurak bizi die lema horrekin, el Mai Pen Rai denbora danian. De hecho, grazix asko itxen duzu, ze batzutan ikustu itxuzu aksidentiak kalien, lehen gabitzen zaten trafikoa buruz, eta gu akostumbrautagaz Espainian, Europan, jendia urtetziak kotxetik txilixo baten azarre, eta hemen urtetzen die kotxetik, lasai, esku emuten die, barre baten, eta ez da barrazorik Mai Pen Rai dana ondo, eta hori egisa esan da kontagiozua da, ez? Azkenen zuei bukatzen duzu apurtxat horrean izaten, eta da gauzat oso berezisa Tailandia buruz. Galdera zail bat oin, Bangkok irixan benetako izena jakingo zeke esaten? Imposible. Oso zaila. Ez dakitzen bat hitz daukon, igual 12 hitz o 14 hitz, oso izen deskriptiboa, baina hemen tailandesek adibidez deitzen dut Krungthep, dala modu motza Bangkokei deitzeko. Die bakarrik lehenengo 2 hitzak, Krungthep eta gero ja beste 14 hitz datoz horren ostien, baina imposiblia, oso zaila da izena izatea. 8 hilabete zoiaz ja hor, baina aurrez be egonda, ezta? Bai, oindala, esango nauke 8 urte, oindala 9 urte, torri ginen Tailandiara, motxilero moduen, hilabete bat egon ginen hemen, gure lehenengo parada Bangkok izan zen gainera, eta hori izan zen gure lehenengo bidaia insoguna Europatik kanpo. Inoiz ginen egon, ni Marrokozen egon da naben gaztetan, baina zen gure lehenengo bidaia ondixa, eta eiz esan da xok bat izan zen lehenengo aldiz eta hori ginen Bangkokera. Akordatzen az, eltzia Bangkoken goizeko 5etan, hotelakin ezin entzatu atzaldeko 5 arte, eta kaos bat zen. Akorretan az gainera, pentsetia, ez dut durauko hemen 2 egun baino gehiago Bangkoken. Usain asko daz, zen mundudan hau kalian irikitzen fruta arraruak, txartu usaintzen da benak, eta dauzu zain asko Bangkoken, eta da kaos bat, munduan hau bata bestian gainean ibiltzen,
Eta korretan bentzetia, ez testo amendurauko asko, baina uste dut izazala, lehenko eguna o bi egun ostian enamorau ginen Bangkokena, eta, bueno, mengaz, bueltan. Hori da, bigarren aldiz, eta zertan, oin? Bueno, guen atorri ginen, nire mutila irakaslea dalako, irakaslea da ikastola internazionalaetan, eta, bueno, beti ukizogun gauzatxo hori Asian bizitzeko, eta hasi ginen behiratzen lanak Hong Kongen, Tokion, Seulen, irisak asko gustatzen jakuna, eta azkerian oportunitatea urten zen berak Bangkoken itxeko lan, eta hori inzogun, eta nik nire lanetik aldoten ez etxetikin lan, hitz egin hauen nire enpresakin, eta hemen hau. Zuk zeuk, nazioarteko olimpiar batzordiantzat iten duzu lan, ezta? Zertan? Bueno, nik itxeot lan euren sare sozialeko departamentuan, guk antolatzen dugu kontenido dana, urtetzen dana sare sozial globalian, ze gero gu dauko sare sozialak beste hizkuntza askotan, baina nire hau ingelesez talde globalian. Eta, bueno, nire lana da koordinatzia komunitate kudeatzaile danak, content creatorrak, eta, basikamente, kanpaina danak koordinatzia, eta gero joku olimpikoak, kobertura hori emutia joku olimpikoei. Eta kuriositatez, zela suertatu zatzun aukera hori? Bueno, ni Londresen egon nintzen bizitzen urte pare bat, eta nik ero gainera unibertsitatea Galesen inauen. Eta Londresetik etorri ginean Madrilera, zenila goguan haukon apurtxo bat bueltatzeko, eta nire mutila nirekin etorri izan. Eta bueno, lan artian, aurkitzu nagoen oportunitatea Olimpia jokuak zabitziela norra aurkitzen sare sozialak erueteko, eta nik justo sare sozialetan abien itxen lan urte pare bat. Eta, bueno, zabitzen aurkitzen norbait inglesez oso ondo sakizela hitz egiten, eta nik erdi irlandarra nazenez, inglesez oso ondo hitz egiten dut. Eta orduan, oportunitate hori urten zen, eta bueno, hemen hau, 5 urte hostiet. Tailandiara bueltauta, zer dako berezi, Tailandiak? Apurtxoa dana, nik adibidez pila bat gustatzen jatena da musika, ikustia kontzertuak, eta gauza bat alusina bitzen duzuna Tailandiakin da musika eta kontzertu kalitatea. Hemen musikuak die pasada bat, urtetez edozein egunetan, asteko edozein egunetan, edozein tabernetan, eta beti aurkituko zu igual bizitzan ikusizun kontzerturik onenak. Bebaizaiz, Bangkok hasi da modernizatzen asko, nik oindala 9 urte izan zen azkeneko alisa hona etorri nintzela, eta konparauta oindala 9 urte eta oin, Bangkok beste hiri bada. Dago oso modernizauta, transporte publiko askoz bebeto dau. Esan duzu oso modernizauta dagoela Bangkok, baina bai da ondiok herrialde oso monarkikoa, ez da hori oso erratuta dakola. Hori nabarmentzen da, egunerokoan hor, nabaritzen da? Egisa da bastante monarkikoa dala, baina egisa esan da ez da asko nabaritzen. Daz gauzatxo batzuk, adibidez, Tailandian zuk ezin duzu erregiai buruz eze betxarra esan, hori ilegala da eta problema asko aldotzu ekarri. Baina egun horoketasunean ez dozu ikuste, ez da entzuten hainbeste erregiai buruz gauzak eta beste aztoko gauza asko. Egisa da, bastante graziosua da eta niri asko sorprendizuzten onatorri nintzenean. Egunero, atzaldeko seiretan, ipintzen daugie himnua Tailandiakoa, eta hiri dana gelitxu itxen da, eta danok entzun inbida huie, eta ipintzen dira horan. Eta gauza bat bastante berezia, eta hori daue bai ligauta pultso bat bizitza monarkiko horrekin, ez? Baina, aparte de monarkia, nik uste dut gehien bada religinua, gehien bat budistak dira hemen, eta orduan daz gauza batzuk, gaina budismoa dau, kompletamente sartuta euren bizitzan, dana dau relazionauta horrekin, eta hori bastante nabarmentzen da, baina egia esan da ez dutu asko afektetan bizitza besta. Eta hango gastronomiako plater izarra zein ja? Depende zeinekin hitz egiten duzun. Nik uste dut mundu danak esango dau pad thai, hori da hola kondixena. Hemengo atzerritar gehienei uste eta jakie pad krap bao, dala como carne picada olako espezie batzukin apurtxoa pikantia. Niri behintzat jatelako pikantia asko gustatzen, nire favoritua pat zeu oso goxua da, eta da como noodles batzuk berdurekin eta pilo rekomendatu dut. Ja, bukatzen goia, Sinead, ez dakit aurrera begira, noiz arte geratzeko asmoa dako zuen? Bueno, momentuz gure ideia hemen gelditzea beste urtetxo bat, 2 urte total. Baina, bueno, eskin joiz ez dakitzu. Gixo esan da pila bat galtzek gustatzen bizitza hemen, eta ez dakigu hemen jarraitxiko dugun, o beste herrialde baten, o igual bueltan.
Así que ikusiko zelako dien gauzak. Koreara igual? Koreara igual, bai, aberri izan. Oso ondo, Sinet, mila esker, placer bat izan da. Besarka da potolo bat, aruntza. Mila esker zuei, agur. Ondo segi, arte. Venga, agur.